Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Horma zure ikastaldearekin komunikatzeko nola konfiguratu eta erabil dezakezun ikusiko dugu bideo honetan. Liburu bakoitzaren barruko atal bat da horma. Irakasleek eta ikasleek argitaratu dezakete bertan, ikastaldea sortzeko orduan erabakitako konfigurazioaren arabera. Komunikazio horma aktibatzeko, ikastalde bat sortuta izatea da lehenengo baldintza. Konfiguratzeko, egin klik ikastaldearen goiko eskuineko menuan eta editatu botoian. Ikastaldearen xehetasunak konfigurazio pantailan zure ikasleei emango dizkiezun komunikazio baimenak aukeratu ditzakezu. Adibidez, ikasleek irakasleen argitalpenetan bakarrik egin ditzakete iruzkinak. Ikasleek argitaratu eta iruzkinak egin ditzakete. Irakasleek bakarrik argitaratu dezakete horman. Ondoren, egin klik gorde aukeran nire ikastaldeak atalera itzultzeko. Liburu baten hormara sartzeko, egin klik liburuaren azalean. Behin barrura sartuta, goiko menuan horma botoia sakatu behar da gogoratu zure ikasleei, horma aukera agertzeko. Zuk sortutako talde bati lotuta egon behar dutela. Horman, irakasle gisa beti izango duzu argitaratzeko eta iruzkinak egiteko aukera. Testu koadroan klik eginda. Oharrak eta abizuak idazteaz gain, fitxategiak, audioak, bideoak, irudiak eta abar parteka ditzakezu zure ikasleekin. Idatzi ondoren, egin klik argitaratu botoian eta gehitu iruzkinak aukera agertuko da argitaratzeko eta iruzkinak egiteko aukera emango die horrek ikasleei. Konfigurazio atalean definitu duzunaren arabera. Zure ikasleren batek idazten duen bakoitzean, jakinarazpen bat jasoko duzu eta haien iruzkinak editatu edo ezabatu ahal izango dituzu. 3 puntuetan klik eginda, argitalpen bat hormaren hasieran finka dezakezu, editatu egin dezakezu edo kendu. Liburuaren hasierako pantailara itzultzeko, edukiak atalean klik egin behar duzu. Hurrengo tutorialera arte.